Buenas tardes, Arratsaldeon. Siempre es una satisfacción y un privilegio recibir un evento literario en la Biblioteca de Navarra y en este caso también en varias bibliotecas de la red, como os voy a contar, y versar y dialogar y conversar en torno a una obra que se titula Memorias de una vaca, pero que es memoria literaria, yo diría que de varias generaciones de lectores en Euskal Herria y mucho más allá. Esta tarde vamos a presentar o a comentar más bien la exposición, desde la exposición que tenemos en la Biblioteca de Navarra desde hace más de un mes, sobre la cual esta conferencia o esta charla viene a enriquecer el contenido que ahí se ha presentado y que además de ser una recreación, un recorrido por la versión gráfica que sobre la novela de Bernardo Achaga, Memorias de una vaca, Bernardo, lo tenemos aquí, una versión gráfica de esta novela desde del pincel y la mirada luminosa y también claroscura de Pello Varela. Sobre esta novela que está expuesta en la sala de exposiciones, además de poder contemplarla como público en general, se ha hecho unas visitas guiadas, una mirada pedagógica de este texto y de su contenido de la mano de Mirentxu Oteiza y Oiane Garmendia, a quien tenemos ya presentes en la mesa de diálogo, que nos contarán cómo han sido esta visión pedagógica y cómo se han desarrollado, os contaremos cómo se han desarrollado las visitas literarias. Me parece que esta es una oportunidad y un privilegio de Bernardo y Pello de conocer cómo una obra que se imagina en la mente de un escritor se recrea y se transforma o se vuelve a leer desde los pinceles de un ilustrador. Y cómo es este diálogo entre vosotros, cómo es el resultado, si a Bernardo le gusta, si ha sido difícil para Pello. Esa es un poco la inquietud que yo traslado y vuelvo a agradecer la presencia y la asistencia de esta exposición y además quiero contaros que estaba aquí presente pero va a estar en 10 bibliotecas porque una de las voluntades que tiene el Servicio de Bibliotecas es que cualquier o muchas actividades que se hacen aquí también se hagan en el territorio de Navarra, que es donde estamos los navarros y navarras y donde también hay lectoras y lectores que tienen derecho a la lectura y que tienen derecho, por ende, a la cultura. Y con esta presentación y agradecimiento desde el Servicio de Bibliotecas y desde la Biblioteca de Navarra, le cedo la palabra a Lander Majuelo, que como artífice de esta exposición y de estos eventos también nos quiere comentar su punto de vista. Pues muchas gracias, eta mila esker, bereziki Nafarroako liburutegiari, eta alde batetik erakusketa posible egin duten guztiei, bai argitaletxearen aldetik eta bai liburutegiaren aldetik, baita karrikirire ere, haiek gabe ezin litzateke proiektu guztia aurrera eraman. Eta gaur parte hartuko dutenei, Oianeri eta Mirentxuri sortu duten material guztiagatik, hau ez dadin erakusketa soia izan, baizik eta eskoletan landua izan dadin gaztetxoekin, eta ostera hitz egingo duten Pellori eta Bernardori. Zer esan, ez duena goratuko literatura, hain hizkuntza txikia izan igurea, ez dakit beste hizkuntza batzuetan hain behi famatu bat daukaten. Hain beste hizkuntzetan eztabaidatua izan dena, irakurria eta goraipatua. Nire behintzat polita iruditzen zait, superheroi baten ordez edo superepaile baten ordez behi bat izatea gure pertsonerik famatuenetariko bat. Eta zentzu horretan, eskerrak, espero dugu duela gutxi farsira itzulia eta ospatua izan den bezala, beste hizkuntza batzuetara oraindik ere izanen dela gure behi famoso hau. Vale. Arratsaldeon eta ongi etorri. Mirentxuko eta biok azaldu du oso leku solemnean jarri gaituztela hizketan eta gure hizketaldi askoz naturalagoa eta gertukoagoa izaten saiatuko gara. Azalduten bezala guk material didaktikoa sortu dugu eta zergatik edo nondik, jada pasaden urtean egin zuten erakusketan Sarriren liburua munduari bire eman zion ontzia, takit kontrolatzen duzuen, hor aritu ginen bakoitza bere aldetik materiala sortzen, eta horten esan ziguten, zergatik ez elkarrekin egin, eta indarrak batu. Eta ala ibili ginen, pasaden urtean, ezta? Garaiontan, gutxi gora bera. Materiala osatzen, eta gero materiala ikasturte hasieran Nafarroko ikastetxetara bidali zen, institutotara, eta esan duten moduan erakusketa indartzeko eta ospotzeko eta
jantziago etortzeko edo. Eta materiala sortu dugu batez ere institutoan dauden ikaslentzako, eta, hasiko naiz pixkata sartzen zer den egin duna. Galdera batekin, hasi nahi dut, eta ez badiazu erantzun nahi ez erantzun, baina bintzat buruan izan. Zer dute komunean, behi batek eta filosofo batek. Eta, igual filosofoa oso hitz potoloa da, gazte batek, pertsona batek. Bai, ugaztunak dira biak. Jaiotzen dira, hiltzen dira, bai. Nik galdera hau egiten dien nire ikasle guztiei irailaren 7 edo hasten garenean institutora sartzen diren hoiekin, lehenengo DBH-koekin. Galdera horrekin abiatzen dut ikasturtea. Eta zer da biek egiten dutena? Hausnartu, ez da? Behiak belarra irensten dut, gero berriz ez, atzeratzen du ahora eta bueltak ematen dizkio. Eta filosofoak, gazteak, aurrak, pertsonek, batzuek, ideiak irensten ditugu, eta batzuek, esan iruna zen, gero bueltak ematen dizkiogu, ez? Eta oso ongi dator galdera hau, azaltzeko edo laburtzeko material didaktikoa zertan den, zeren eta zuzen ere hori nahi genuen, hausnarketa sustatu, eta bueltak eman diezaieten hemen barruan dagoen material horri. Zer gertatzen da, ikasleek ez dutela asmatzen. Zergatik, nik uste hipotesiak, lehenengoa, landa mundutik oso urruti daudelako eta ezakitelako nola den ligeriketa, diseriketa edo elikadura sistema hori, eta dakitenek ezakite rumiar, gaztelaniazko rumiar hori hausnarketa dela. Eta orduan hitz berri bat ikasten hasten dira. Eta oso kuriosoa da, zeren eta oso zaila egiten zaie hausnarketa hitza. Eta orduan hausnarketa beharran aurnasketa. Eta horakoak ateratzen zaizkie. Eta katxorrek ere, pistak ematen dizkigu, ez liburu hori buruz, baizik eta baita ere mori buruz hitz egiteko, zeren eta da behi bat hausnartzen duena bizentzuetan, ezta, belarrarekin. Eta baita ideiekin ere bai, eta aur denetik edo txiki-txikia denetik hasten da hausnarrean, ez? Eta, basetatxo hori galdetzen, eta bar. Eta orduan hausnarketa bideratzeko zer da beharrezkoa galderak. Orduan material didaktikoa oinarritzen da galderetan, jakin mina piztuko dutenak eta, pentsatzen dugu, irakurtzeko gogoa piztuko dutenak. Eta material guztia egituratu dugu 2 multzotan, liburua irakurri aurretik eta liburua irakurri ostean. Orduan nik azalduko dut pixkat liburua irakurri aurretik, zer planteatzen dugun, eta Mirentxuk osatuko du nik astu dudana, eta irakurri ostean zer landuko dugun. Eta hemen daukagu liburua, eta asko gustatzen zaigu aipatzea, liburu irakurtzen hasi aurretik liburua ikusten dugula, ukitzen dugula, gainera liburukote bada, eta horrek ere informazioa ematen du, ez? Eta orduan, zaletik hasten gara, galderak egiten. Mo, zer da mo? Nor da mo? Ja batzuk badakite behi badela, zergatik du izena mo, eman hipotesi batzuk. Morea ikusten duelako mundua, edo moskobita izan zelako esan zuen lehenengo hitza, ez? Hor, hasten gara aktibatzen. Behi euskaldun baten memoriak azpitituloa. Zer dira memoriak? Nork idazten ditu memoriak? Behi batek zenolako memoriak ditu. Zenbat gezur eta zenbat egi esan daiteke memoria batean. Azalean zer gehiago daukagu? Juan Suárez, Peio Varela, Bernardo Atxaga, liburuak zenbat pertsonek idazten dituzte. Zenbat eskutara idazten da liburu bat. Elkar ezagutzen dute, laguna dira, etxaitu dira, liburu idatzi ondoren. Lako informazioa. Ilustrazio puska daude, ez? Izango da hemengoa, zergatik dauka izar bat kopetean. Zergatik ditu adarrak hain motzak. Holako galderak saiatzen gara egiten, edo aktibatzen hasteko. Gero kontraazalera goaz, eta kontraazalean pista batzuk ematen dizkiegu ikaslei. 3 esaldi, ematen dizkiegu, lehenbizikoa. Sinopsian, ez da? Sinopsian, hori da, eskerrik asko. Ziurrenik irakurri baldin baduzue, buruan izango duzue, mok ez du behin makal bat izan nahi. Zer da, hasteko, badakizu zer den makala izatea?
Eta gero hortik ez, galdera batzuk ateratzen dira. Bigarren esaldia, ulertu egin nahi du bere mundua. Zergatik ulertu nahi du bere mundua? Zergatik ulertu behar da mundua? Beste behiek ulertu nahi aldute? Ez, bueno. Eta azkenekoa eta liburuaren eta novela grafikoaren ez, muinean dagoena, 1956ko gerra ezaltzen bada bukatu. Zer da gerra? Zergatik da gaixotasun bat, ez berak esaten duen moduan, noiz hasten dira, noiz amaitzen dira. Existitzen alda gerrari gabeko mundua, liskarri gabeko klasea. Bueno, hola ez, zuek pixkat ekarri nahi izan dizkizuegu galderak zuzenean, ikuste ezazuen zein den ispiritua. Jarraitzeko, irekiko genuke ez, eta zer aurkitzen dugu kolore pilo bat, eta kolorekin gauzak esan nahia. Erakusketan egon baldin mazarete, badago panel batean, irudi berdina koloretan eta kolore gabe. Eta orduan ere proposatu duguna hori izan da. Ilustrazio batzuk ematea ikaslei koloreztatu gabe. Eta bere haiek hor ikusten den gauzekin ze kolore emango lioketen eta zergatik, ez? Zer gehiago, hasi aurretik, laguntza pixka bat ere bai. Ze ahotsa asko daude, ez? Bokadillo asko daude, pertsonaia zetatxua, pertsonaia kuriosoa da, ez? Igual, 12 urteko gazte batek ezakit ze punturaino, ulertuko duen, eta orduan hor baita ere, pista batzuk ematen dizkiegu. Izan ere, komiketako bokadillo ditze zaio, ez? Bullak, eskerrik asko. Bullak desberdinak dira, dependetan norkitze egiten duen. Baude personaia batzuk 2 hankakoak, 4 hankakoak, hankari gabekoak, haiei buruz ere hipotesiak egiten ditugu. Eta uste dut, eta gauza bat aztu zait, hasi aurretik ere bai proposatzen duguna. Hemen ikuste dituzue liburuak, ez da? Hizkuntza desberdinetan, eta horrere quiz moduko bat orain dena egin behar da, quiz, jolasa, bla, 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 guk ere egiten dugu, eta orduan jartzen ditugu azal desberdinak, eta ikaslek asmatu behar dute ze hizkuntza den. Batzuk oso erresa dira, memoriaz duna baka, baina gero badira beste batzuk, adibidez, betzakin nola izango den, memoriez van zen koe, hizkuntza izango da hori, hola xe. Eta hori da nik esateko nuen, ez dakit zerbait aztu duen? Bale, ongi. Ordu noixe, Oianek azaldu du irakurri aurretik, ez da? Hor zer egin nahi dugun edo zer planteatzen dugun ikaslekin. Eta irakurri ondoren, atal horretan edo gune horretan, ja behin liburua irakurri dutenean, ja nola baitere zera sobatu egin dutenean, bai goitik atzetik eta dena ongi irakurri dutenean, bilatzen duguna da hausnarrean segitzea, ezta? Hasieran irakurri aurretik planteatu dituzten galderak, hipotesiak eta aurreikuspenak asmatu dituzten konprobatu, bai? Edo bestela galdetu zergatik ez diren bete, bai? Hori hipotesi horiek konprobatzea ea bete dituzten edo ere, ariketa polita da ere, hausnarrean ere jarraitzeko. Ere bilatzen duguna da irakurri ondotik ere atal horretan aztertzea, liburu aztertzea, bai dana, hau da irakurri aurretik ere komentatu duguna, baina baita ere gero gaiak, bai, hor liburak planteatzen dituen gaiak, horretarako Oianek sortu zuen pentsatzeko txartelak, joko bat, eta horretan nola dago planteatuta. Badira 6 fitxa, olako 6 irudi, azalpen batekin, eta gero galdera sorta, bai, ere badago. Eta horrekin zera lantzen dira, nolabait ere, liburuan lantzen diren gaiak, ezta? Eta adibidez, bada bat, animaliek hitz egiten zuten garaiaz, bestea da denbora jabeaz, zetatxua, norden edo zer den, bai, zer ahots, barruko ahots hori, bai, basurde harimaz eta makalkeriaz, ere, beste gai bat dugu ere askatasunaz, eta nola ez gerraz, ezta, ere. Bai,
1956ko gerra da, liburua zeharkatzen duen nolabait ere gai garrantzitsuenetako bat, eta, badirudi ez dela horretaz ohartzen, ezta? Bera bizi dela hortik ez? Garai horretatik igual pizkat kanpo, ezta? Gero ere, irakurri ondoren atal honetan ere lantzen dugun beste kontu bada, hoxe pertsonaiak, hau da, Oianek aipatu den bezala, baitugu bi hankako pertsonaiak, lau hankakoak eta hankari gabeko ere pertsonaiak, hoiek ere kokatuko dituzte, bai? Eta pertsonaien ahotsak, bai, gero komentatuko duzue, jota, pertsonaien ahotsak islatuta daude koloretan, ezta? Hau da, buio hoietan, bakoitzak bere kolore badu, ezta? Eta koloretaz ari garela ere, ikusten dugu, ere zera, ze garrantzia duten emozioak transmititzeko, ezta? Hortaz ere, planteatu diegu, ariketatxo bat, koloreri gabeko edo argazki komikiaren zatitxo batzuk txuri beltzean, ezta? Eta haiek hasiera batean koloreztatu edo margotu behar dituzte, eta gero parekatuko dute ea badatorren liburuarekin, ezta? Eta esan dudan bezala, gerrare buruz, ezta? 1956ko gerra dugu hortxe, gure ikasle, gure gaztetxoek oso gutxi edo ia jeuz ere ez dakite garai hortakoa, ezta? Eta nahi duguna da, ikastea, ikertzea, irakurtzea horri buruz, hausnartzea, klaro, hausnarrean jarraituko dugu, bai? Eta gero, gerra ondoko gertaera batzuk ere gertatu ziren, ezta? Eta ere hurbildu nahi dugu, edo, hurbildu baino, erakutsi nahi dugu ere, badirela gertaera batzuk, adibidez Maravillas Lamberto, den historioa, berri txarrak taldearen kantarekin, edo baita ere erakutsiko diogu, hortan ere Juana Josefa Goñi Sagardia eta euren seme alaben historioa, hau da, hor Gaztelun Dona Maria aldean gertatutakoa, ezta? Picassoren kuadro famatua, Gernika, ezta? Hau da, hori guztia ere, emanen diogu ere azter dezaten, ezta? Eta gero, esan dugu atal honetan ere, importantea dela hausnarrean segitzea, bai? Zeren behiarekin jarraitzen dugu, ezta? Aztertzea liburua dana, bai? Goiti-beiti, eta gero ere sortzea, ezta? Lekua ematea ere sormenari. Eta hortaz planteatzen dizkiegu bi jarduera, playlist bat egitea, hau da, gerrari buruzko abestirik ezagutzen dituzten galdetuko diegu, eta hoiekin zerrendatxo bat, playlist bat sortzea, ezta? Eta bide batez, euskaraz sorturiko eta euskaraz dauden abestiak ere entzunen dituzte. Eta gero, ere planteatzen diegu, ere, sortzea ere, buktube bat. Buktube, diot, ezagunagoak direlago, baina gaur egun TikTokekin egiten dira buktokak, eta Instagramen egiten dira bookstagramak, edo, ez dakit ongi euskatzen nahi naizen, baina, ez? Eta horiek dira, azken finean, liburu baten iruzkinak edo kritikak, ez? Eta horiek binaka edo taldeka, sortzea liburuaren kritika edo iruzkin bat egitea, ezta? Eta gero, bukatzeko edo erakusketa ikustea, ezta? Bada aukera paregabea ere, hor diren irudi guztiak, handi tamaina handian ere ikusteko, eta hoize, ez? Ez dakit zerbait ere ahaztu dudan. Ez oso giztakit publikoak kalderarik badigu, igual gero amaieran edo orain, ezakit. Eta ez badu, primeran ere. Bai? Vale, pues eso ongi.
Zalantzan geunden nork esan bartzuen arratsaldeon, da orduan nik esango dut arratsaldeon. Ongi etorri. Eta zuzenian hasiko gara, eskerrik asko egin duzuen lanagatik, eskoletan eta eskerrik asko. Hasiera zein izan zen, testu idazteko aitzegia zein izan zen, hori adieraziko dizuet aurrena hasiera hori. Eta Pello Varelak gauza bera egingo du, novela grafiko hori dela eta, novela grafikoa dela eta, zein izan zen, abia puntua, hasiera, errezelua dut, nire hasiera laburragoa izan zala Pello Varelaren baino, denbora gutxiago. Beira, bada novela bat, oso polita. Tolstoik idatzi zuen azkena, eta bera hilda gero argitaratu zena. Izena du Aili Murat. Zoragarria da, benetan irakurtzea da atsegin handi bat hartzia. Eta novela horren hasieran, berak azaltzen du nondik nora sortu zitzaion novela hori idazteko abia puntu bat, edo zerk piztu zuen. Eta nunbait, paseuan Zebilela ikusi zuen halako toki bat, dana lorez betia, lorez zoragarriak zian, kolore askotakoak, tulipanak etzianak zian, txiribitak etzianak zian, kampanulak oso lore politak nun nahi. Eta haien artean kardulatz bat ikusi zuen, eta alegindu zen, bakana zelako, kardulatz ua ere hartzen, erramilete bat egiteko asmoz. Baina kardulatza, nuski horretik handa kardulatza, ditu oso zakarra da, ditu arantzan modukoak, eta ezin izan zuen, kostazen min hartzezun, eta ezan egokitzen beste loreekin daula. Etxera joan zanean, etxera hurbildu zanean, hor nun, etxaren onduan ikusi zuen baita ere beste kardulaz bat, aurreneko bezalako, baino erdi puskatu zen, zatitu zapuztu alegila kurpil batek gainetik pasata. Eta hor duen, guare hartzen alegindu zen da, pentsatu zuen, ze nolako kemena landare honek, ez? Gainetikan zapaldu dute, alare tinko dago hemen, eta gainaztu inokin ez jakin nahi, beste lorekin ez da batzen dagoela. Eta dio, hori pentsatu zunarekin batera, burura etorri zetxon Kaukasoko gerran beak ezagututako halako buruzagi errebelde bat izenazuna Aili Murat. Eta esaten du, une hortan, ikusi nuen ze izango zen novela. Gero badakigu, Tolstoik novela hori idazteko begiratu zitugula dokumentuak eta gerrari buruzko paperak eta baina berak dio, une hortan, hori da, kardulaz horrek piztu egin zula. Izan zen, benetako, esango nuke, zehazki pospolio bat, izan zen, da horrek zutu zuen bere burua. Une hontan, ez nuke nahi inork pentsatzia, adibide horren bidez, Tolstoiren parean jartzen naizenik. Adibide bat besterik ez da, konparaketa bat besterik ez da, ze iruditzen zait, Tolstoik dioena benetako egila dela. Sorketan beti horrela gertatzen dela. Beti daula zerbait, pizgarri bat, eta handikan aurrera idaztea besteik ez dela. Hau diot, behin burura etortze zait, hau txorakeri bada, baina egiazkoa. Obabakoak idatzi eta horreneko aldiz Frankfurteko azokara joan itzerian, da orduan jende gutxik argitaratzen zuen euskera, eta inorketzek zer euskal literaturari buruz, eta hola, eta orduan elkarrezketa egitera etorri zitzaidan kazetariak, beste kontuik etzun
nola idatzi daiteke, hain jende gutxi hitz egiten duen hizkuntza batean, beha alemanitika izan, noski, 80 milioi, ez? Eta orduan, alegindu ni azaltzen, azken batean berdin diola, idaz dezakezu zeina hizkuntzetan, zuria baldin bada, eta beha ekina zan, benetan, alemaniarren estereotipoari erantzute zion da, behin da berero, halako batean esan joan, beira, Shakespearek idatzi zunean ingelesa bigarren mailako hizkuntza bat, eta gutxienko baten hizkuntza bat zan, Inglaterra bigarren mailakoa, eta horren biratu zidan hola tinko eta santzian, ez tezu bat pentsatuko zu Shakespeare bat zeanik. Orduan gandiken aurrea, oso zaila izan zen, hitz egitea, ze pixkat gelditu nintzen halako lotza bat egin bezala. Inori emanoten nion bizia. Ez, Shakespeare bat nintzelakoan hain nitzala euskal literaturan. Hau esan da, eta ja bukatzeko, abroneko, atalau, hasierakoa. Tolstoik kardulatz bat ikusi eta hasi zan, ez? Eta hortikan etorri zizaion, nobela. Nire kasuan izan zen, Biania izeneko herri batean, basarri batean egoteko aukera eman ziaten, idazteko eta hola. Ego nintzen basarrian erun ezer idazi. Baina idatzi partez paseoan ibiltzen nintzen, basuan. Dagun batean, basuan ebilela ikusi nun, ikusteko gauza zan, alako ez dakitula esan. Elektrizitate, ari, koloretsuk zeuzkan zerbait. Zan benetan elektrikoa. Aurreneko unean, pensatu nun, alako traste elektriko bat, otezan oendikan erdi piztuta zegoena, eta argi egite zuena. Urbildu nintzanean, konturatu nintzen, uazala behi baten karena, ez da, umia egondan tokia, ez? Eta orduan, umia jaiotzen darean, karena bota egiten dute, eta antze egun karena. Naiz eta ziasuko izan, nik ez dokat esperientzia handik olako fenomenoekin, karena bat sekule ikusi gabean izan. Eta orduan, harritu da egon izan, arekin behar ditako impresioa egin zian. Handikan gutxira ikusi nun, ingurutan, zankalatra bat zebilen alako txal bat, eta orduan ikusi nun, konprenitu nun, lotuta zeduela bi fenomenoa, karena, goza elektriko, distirante ura, eta, hori ikusi, geho bestean inguruan ikusi nituen burni batzuk, pensatu nun igual egazkin batenak otezian, ez dakizera bakizer, hola gelditu zen nire buruan. Handikan urte betera, ez dakit noiz, Parisen egon une hortan, da geunden, da oso ondo bizikilean Parisen, beti izuzki jaten, pasiatzen, eta kale guztietan zegoen, labaskerri, gaztaren anuntzioa. Eta orduan, ikusi labaskerri, bigarrengo piztualdia, gogoratu aurreneko karenarekin, eta horretik gan, bidi jamago jot, pello garelari, ze orduan, 25 egun baino gutxeotan, bukatu nun, bi euskaldun baten memoriak. Hoi izan zen, hasiera. Pello, ari badaki zure hasiera, gehiago luzatu zala, eta demora gehiago behar izan zen dula. Hau dena, zeakin batera, ez Juan Suarezekin batera, bidian jartzeko. Hoi, azaltzia ondo legoke. Arratsalde guztiei. Nire historia ez da komplikatua, errezagoa, nik bide erdia egina neukan, gidoia bat egiteko. Zergaitik aukeratu nuen behi euskaldun baten memoriak mo idazteko. Nik irakurrita neukan, duela urte asko, liburu hori, eta protagonista zen behi bat, eta garai hartan, pentsatu nuen, ni zineman sartutan nintzen, labur metraiak egiten, dokumentalak, eta bar. Eta pentsatu nuen, historia honekin, film luze bat egiteko ondo legoke. Eta, protagonista behi bat, nola moldatu, animaziozko pelikula bat egin, garai hartan, marrazki bizidunak
oso zaila egiteko oso zaila zen, marrazkiak eskuz egiten zirela, eta aintzindari bat izan zen Juan Baberazategi, La leyenda del norte, El viento de la leyenda del norte, Kalabaza tripontxia egin zuena, eta karo, horiek film luze bat egiteko, ematen zituen ez dakizen bat urte. Dana eskuz egiten zelako. Orduan, pentsatzen nuen ez da bideragarria, ni historia gorde nuen disko gorrean, eta bueno, pues, noiz arte, pues, behin Kolombiara jun arte, eta hor Juan Suárez ezagutu arte. Hor Kolombian zegoela, topo nuen berarekin, eta, taberna batean, zerbeza ora, zerbeza bera, berotzen zaizu haua, egingo dugu, bera bazeukan beste proiektu bat, esku artean, baina bukatu gabe. Eta nik proposatu nionean, elkar proiektu bat egitea, esan zuen baiet, eta hola hasi ginen. Ni etorri nintzen ona, Euskal Herrira, gidoia idatzi nuen, eta bidali nion. Berak, badakizue, argitaletxe batera, proiektu bat aurkezteko, behar duzue gidoia, gero bozetu batzuk, 3-4 horri, marraztuta, eta, hola egin genuen, proiektua prestatu, txukundu, eta bai Pamielan, bai Lakupulan, presentatu genuen, haien gustukoa izan zen, baietz esan zuten, eta, proiektua hola atera zen. Behin kontratua sinatuta, eman genituen 3 urte terdi, marrazten, prestatzen, txukuntzen. Osa, ez da, alako proiektua ez da egun batetik bestera egiten. Osa, oso prozesu luzea izan da. Baina, bukatuta dago, eskuartean dugu, guztira prozesu osoa izan da 5 urtekoa, baina, posi gaude, eta behi euskaldun baten memoriari beste bizitza bat eman digu. Hori zen hastapenean. Zergaiti behi euskaldun baten memoriak? Nahi badauzu literaturatik beste medio batera pasatzea, testu hon bat aukeratu behar duzu. Eta behi euskaldun baten memoriak ezin hobea da. Zergaitik, denetik handuelako dauka trama, personeiak mundialak, eta bere atmosfera. Eta nik espero dut 3 elementu horiek izatea eleberri grafikoan, komikian. Eta horregatik, besteaz beste, aukeratu nuen behi euskaldun baten memoriak liburua komikira eramateko aukera. Gero nahi baduzue... Uste dut, hasiera eta gero, nola gaiari buruz edo zer testu baten barruan ze sartu nahi duzun, ze sartze zaizun, batzutan konturatu gabe, nik esan dezaket, lehen Garmendiak eta zuduzea? Oteiza. Oteiza. Esan duten bezala, ze antza dago behi baten eta filosofo baten artean, antza ondia dia, era askotakoa, baina nahi ustez, bada liburuko behiaren eta filosofoen artean, dago hizkuntza, dago lenguaia. Mok pentsatu egiten du, hitz egiten du, erantzuten du, galdetzen du. Orduan,
hizkuntza bat, lenguai, orai dezu bezala, daukan zer nahi, hori da gu bezalakoa. Zuk hartzen baldin badezu besaulki bat, eta idazten badezu besaulki horren inguruan. Esan zuen besaulkiak Juan bere gainean eseri zenean. Bueno, aulki hori, besaulki hori gu bezalakoa da. Hizkuntza daukan zer nahi, gu bezalakoa da. Gu, filosofoak hain zuzen ere azaldu zuten gugea bereziki definizioz lenguaia duen animalia. Orduan, alderantziz ere animalia batek lenguaia baldin badu hori gu bezalakoa da, gizaki deitzen diogun hortakoa. Orduan alde batea hori da, nik beti konfiantza hori daukat, zer nahi animalit asko erabili ditut, asko aipatzen ditut nire liburuetan, zer erabiltzen dudarrian. Badakit, hizkuntza bat emanezkero, lenguai bat emanezkero, gu bezalakoak dira. Bada nire kasuan beste arrazoi bat, eta horrek bidea emango dit, eakusteko Txema Aranazek, baino lehen, bere ediziotan egin zituen ustez azal eta barne azal zoragarriak. Egun batean aitortuko zaizkio emendikan, 100 urtera norbaitek esango du Gasteizko eraikuntza eder batean esango du. Orain dela 120 urte egontzan oso liburu gile ona, eta omenaldi bat egin beharko genioke. Eta esango jote, handi bizi da, 250 urte ditu, orduan aukera daukazue oraindik. Bueno, orduan ez dio agian inork aitortuko, baina nik uste dut olako edizioak, liburu bezalako edizioak apartak dira, eta nun nahi egongo liateke edizio, ez dakit, aparten eta alako apal berezi batean, zoragarriak dira, eta harrigarri zoragarriak. Orduan, hori esan da gero, zergatik animalia eta behiak aukeratu eta proba hemen txadukazu. Hemen azalean ez dakit ondik usten duzuen, hemen dauden behiak 4.000 urte dituzte. Orain dela 4.000 urte pintatu zituzten. Eta gaur egun Louvreko museoan daude. Ze ondorio erraz atera daiteko hortik, zuk animali bat behia dala, sugea dala, txorilla dala, erabiltzen baldin baduzu, zuzenian, nahi gabe, orain dela 4.000, 3.000, 2.000 urteko gizakiekin bat egiten duzu. Haiek ere behiak pintatu zituzten, eta guk ere behiak pintatzen ditugu, eta behiei buruz hitz egiten dugu. Niretzako nire ikuspegian garrantzia handia du hori egotea hemen, baina egote aldi berean orain dela 3.000, 4.000 urteko munduan, ez? Horrek baita ere, eta bukatzen dut, arrisku batetikan libratzen gaitu, eta egin ziguten galdera batekin erakutsiko dezein da arriskua. Norbaitek esan zu, baina behiak, adarrak ez aldituzte, hemen esan da, motxak oso, behiak adarrak luzeagoak dituzte. Zuk esatezu, baina, barkatu baina, hau da, liburuko, hau da, irudimenak sortu duen figura bat, hau da, literatura da, hau ez da, albaitero batek ikasi behar duen laugarren ikasgaia nola tratatu behar dituen baserrera jotean behiak, beste gai bada, beste mundu bat, beste gizarte bat. Orduan, horregatikan ere, jarri genituen behi horiek, eta batez ere ben barrun ez dituz ikusiko txikiak dira, dialako eskulturatxuak bezala, figuratxuak dira, horiek ez dira naturalistak, ez du balio albaiteritzeako praktikak egiteko, baizik eta balio dute irudimena abian jartzeko. Eta hori da, nik horretik eta joera bat izan dudalako animaliekiko, herri txikikoa naiz. Printzesak baino gehiago ikusi ditut behiak.
Ordu nahiago dut, behiei buruz idazi, gaina kalitatez ere gehiago gustatzen zaizki behiak, printzesak, baina orduan idazi nun, behiei buruz, eta ez printzesei buruz. Bai, hemen, testu honetan, bai dago, protagonista da, behi bat. Claro, normalean, behia hitza entzuten dugunean, beti buruan dugu, larrealdi batean, behia zu esan duzuna, hausnarketa egiten, luzez etxanda, lasai txalpean, edo ikuilu batean. Behi hau berezia da, behi hau berekoia da, eta bere memoria kontatzen, ez da beste dozein behi bat. Eta, karo, horrek eraman ninduen, ni, hain zuzen ere, behi euskaldun baten memoria testua aukeratzera komikia egiteko. Eta ez bakarrik eta nahi baduzue, nondik atera nuen moi izena, gero galdetu. Ez bakarrik gero inguruan dauden personaiak. Oso originalak dira, oso unkigarria batzuk, pitinban askagarria beste batzuk, baina guztiek ematen duten historiari duen atmosfera hori, ez? Eta trama hori, eta dana lotuta dago, eta oso ondo funtzionatzen duena. Eta batez ere dago personai bat, da heteroa, lehen zuek komentatu duzuena, eta ni gehien gustatzen zaidana, da Zetatxu. Zetatxu da personai hori originala izateaz gain, protagonistari ematen dio dimensio berezi bat. Claro, ez da protagonista basoan zehar doanean hitz egiten, ez da bere buruarekin hitz egiten, barne ahotsarekin baizik. Eta, claro, zer egiten du Zetatxu? Zer esaten dio? Ez da zure buruarekin hausnarketak edo burutazioak egiten bezala. Ez, informazioa ematen dio, pausoak bideratzen, berandu dela, bueltatu baserrira, iluntzean dauela, eta bar, ez? Eta, hori ematen dio perfekzio hori, dimensio hori protagonistari, dimensio berezi bat, ez? Eta gero, inguruan daude beste personaiak oso originala dira, bai, oso unkigarria, bikiak dira Antiojuaren morroiak, Sor Paulin Bernadette, oso unkigarria, oso personai polita, oso. Eta gero trama ere, batzutan, bai zineman, bai komikietan, trama oso importantea da. Porque, behi euskaldun baten memoriak bi alde ditu, bata nahiko poetikoa, eta gero bestea, eleberri, suspense, beltza, edo alako zerbait, ez? Eta ni, batez ere bigarren partea aprobetxatu nuen, testu hau idazteko. Eta trama eta argumentua benetan betetzen dutenak dira personaiak. Eta novela batean personaiak ondo eraikitzea oso importantea da. Eta gero, bai? Bakarrik parentesi bat egingo izut. Zuk, ipui bat, 4-5 orrialde, 10 arte, zuk egin dezakezu uskeri batekin, ezerrekin, ahots batekin, baina 300 orrialde, 400 orrialde, baita 150 orrialde, horri eusteko abeak dira personaiak. Personaiak eramaten dute historiaren karga nola baita esateko.
Gero ere oso aipagarria dira testu honetan jorratzen diren gaiak. Gaiak, bueno, duela zenbat urte idatzi zen, behi euskaldun baten memoria, 40 urte. Bueno, hor jorratzen diren, gutxi gora bera. Bueno, gutxi gora bera, hor jorratzen diren gaiak, gaur egungo gaiak dira. Adibidez, laguntasuna, Labatz eta, bueno, Labatz da behi detektibea. Protagonista eta Labatzen arteko laguntasuna, libertatea ere bai, gerra. Gero ikusten dugu nola, azken fina moda nerabea, eta nola ikusten dugu nola poliki hasten da bere nortasuna eraikitzen, ez? Formatzen. Eta hori oso importantea da testuan ere bai. Claro, oso dago alde batetik baserria eta hor inguru hortan sortzen dena, eta beste alde batetik bere lagun berria, Labatz. Eta zer esaten dio Labatzek? Ez dago munduan behin makala baino gauza makalagorik, halako zerbait da esaldia, ez? Orduan, karo, esaldi horrek morengan esnatzen den zerbait, ez? Bueno, ni ez dut, nik behitaldetik kanpo bizi nahi dut, zerbait berezia, edo, ez dakit nola saldu, bueno, hori, ni ez dut nago barruan, baina ere kanpoan ere nahi dut esperimentatzeko, deskubritzeko, eta batez ere misterio hor dagoen, balantzategin misterioan dagoen argitzeko. Oso testo polita da, batez ere komiki bat egiteko edo pelikula bat egiteko. Bueno, aipatu du trama eta aitorpen bat egingo dizu. Ni enekien ez dakit noiz arte, ez dakit ze horri alderden ze izango zen tramaren gakoa, benetan. Esan nahi dut, irakurri duzuenak, badakizue. Halako batian, eta Labaz kontuatzen dira, behaiek diala seinaliaren zati, ez. Mezuaren, behak diela mezua, ez. Gorriak, beltzak. Baina nik hori enekien idazten hain hitzala. Hori, halako batian, eta nik uste beti konfiantza hori daukatzuk, uzten baiozu hizkuntzari, lenguajari, testuari, uzten baiozu. Pazientzia baldin badukazu, eta itxoiten baldin badezu, halako batian testuak esan egiteizu, haizu, hemen daukazu, gakoa. Hau da, gakoa. Nik nahi esperientzean idazte bezala, hori beti egia izan da. Hori halako batean, hala iruditzen zait, testuak beak bere, zakit, idaztearen poderio halako batean, beak esateizu, nundik gano, joan behar duen, ulertu egiten duzu, iruditzen zaizu bide hori daukazula, pasiatzean bezala, ez dago biderik, baina, bueno, bidatxurra eta bazoaz eta halako batean irten bide bat aurkitzezu. Normalean, bezeleri idazleak eta kontrako bidetikan joaten dira. Jisten dira almazena, benetako kasua da. Tan izten dira eta iteute eskema. Eta hasita nola bukatukoan. Bukatuko da. Eta orduan geho iteue bete. Horko utxunea bete. Nei hori, bueno, ezin dut egin da geho oso aspertu egiten naiz. Aziratik dana baldimadakit. Egile esan, pixka lan alitzake ez idaztea. Eta kasu honetan nik, alaixi izan da testu guztietan, bai aur testuetan da bai nagusiko. Orduan pensatzen deni, ni honi harritu baldin manaiz, agian irakurleare harrituko da. Ni harrapatu baldin manau uste gabian, igual, irakurleare uste gabian harrapatuko du. Eta, bueno, holaxi izan zen kasu honetan, ez.
Oso bitxia da, hasieran argumentua, zu liburua hasten bazara irakurtzen, argumentua ematen du ez dagoela argumentorik, ez? Edo oso argumento simplea izango dela, gero hasten da pizkanaka trabatzen, eta, bueno, pues, karo, dira memoriak. Nik gidoia planteatzen nuenean, traslazio hori, egokitze hori, arazoa eduki nituen, ze elementu asko daude, eta, karo, memoriak dira, memoriak horre esan nahi du, orainan gaudela, gero etorkizunean, gero ireni. Eta, karo, nola planteatu nuen, elementu guzti horiek esartzeko, eta ezer bidean ezer ez galtzeko, ez? Orduan, planteatu nuen orain atxera eta aurrera egiten, flashback bidez, eta, karo, flashback, orain zaude etorkizunean, gero zaude atzean, eta, karo, tartean galdezakezu elementu ustek gabe, ez? Eta zer egin nuen, flashback bai, baino beti argumentua buruan eukitzen, ez? Eta hori izan zen, orain nago hemen, gero atxean, gero, eta hola sortu zen gidoia, nik uste dut elementu guztia daudela, karo, zaila da ez argitzea hasieran sekretu guztiak, orduan oso dosifikatu behar duzu, oso ondo dosifikatu behar dituzula, gero bukaeragako iristeko, sekretu osoa argitzeko, ez? Eta, hori eleberrian hor dago planteatuta, eta, komikian ere bai, ez? Gero, beste elementua dago, atmosfera, hor, nik uste dut historia eta atmosfera dago sartuta mundu imaginario batean, agian obaba munduan, nun animaliak hitz egiten duten, animaliak kasu honetan dira protagonistak, baina goratzen naiz nik laburmetrai bat egin nuen, zugia txoriari begiratzen dionean ipuin horrekin, eta personaiak antzekoa ziren, ez? Aitona bat zegoen, animaliekin etxegiten zuena, eta zugiak ere etxegiten zuen, basurdeak presentzia handia zuten, antzarek ere bai, osea, ez dakit, animaliak modu batean ala bestean sortzen duten atmosfera bat mundu berezi horretan. Bai, gai luzia da, espero, igual zuek, en fin, interesgarria izatea zuetzako. Hor, azpian azkar esan da, dago ezintasun baten aitorpena, alegia. Zu aizara alako tenoko zautzen dugu mundu edo uniberso baten barruan idazten. Hori da, egunkariak eta esatezioten Gipuzkoa errurala. Zu hor zaude. Nahi dezu horre hon. Esan izuke Gipuzkoa erruralean bizita idaz dezakezu bostoni buruz, berdin, ez da ezer kostatzen hori. Baina zuk ez dezu hori nahi, baizik eta iruditzen zaizu zure inguruko jendearen bizitzak eta beste ozinara bezain bat balio dutela. Eta ordu nahi duzu horko, hoi oso judua da, esan izuke idazle juduak eta asko egin dut, ez? Gure jendearen, gure izeba txikiaren bizitzak balio du asko. Orduan, burutazio horrekin, mundu hortan egon nahi duzu, baina ez egertatzea mundu hortan. Mundu hortan ez dagoela psikologiarik, hori da arazua. Mundu hortan ez dago psikologiarik, zakizu zerritakoak izango zaten, batzuk bakit, baina esan dut, mundu erruralean oro hemen eta leku guztietan ez dago psikologiarik, inork ez du esan.
askotan aipatu dut, eta egia da, inork ez du esan, egun paranoiko bat daukat gaur, ez du inork esan, urliaren semiak alako breakdown bat izan du. Hori mundu hortan ez da izan. Hori Freuden eta Krajebin eta psikologoien izkera eta leksikoa mundu ruralera leku batzutera iritsi ez da iritsi, eta behintzat oso berandu iritsi da. Orduan zuk daukazun hortxe bertan muga horrekin daukazu benetan arazo bat, eta da orduan nola adierazi esaten du Pellok atmosfera da psikikoa batez ere, nola adierazi persona horien barruko movimentuak, gaur daola goibel, bilar daola pozik, euforia batean, eta zuk ezin dezu erabili beste terminologia hori, gaur egun hola erabiltzen dara, gehiagi, noski. Orduan, begira zeiozu tradizioari, eta kontuatzezea, iraganean, bi modu egon diela, batez ere literaturan, barnetasun hori adierazteko. Bata da animalien bidez, zugeak, denodakigu, ze marka daukan, ze eduki daukan, kristauotasunia, baina berdin dio, eta badakizu txoriak tradizioan beste esan nahi bai dula, eta esaten da, mediku berria etorri omen da, bai oso, mediku hona omen da oso, alaia omen da, txorila bezala, ulertzen, hori da, lotzen dia, alako ezaugarri psikologiko batzuk animalikin, eta bestea da espektroak edo fantasmak. Fantasmak dira, segurazko, animalia baino are gehiago, iraganeko denboretan, barnetasunaz gehien idatzi duten, adierazi duten, hobeto esan da, personai elementuak, ez. Orduan, ni nahi abere, ni hortara nengoen, kondenatutanik, erabili behar nitun animaliak. Hango bizimoduak eta kontatu edo aintzat hartu nahi baldin manitun. Gertatzea guretzako, bukatzen dut, ne bizitzan idazi nun Barcelonako filosofian negola, idazi nun lehenengo gogoeta irakaslearen zat, oso irakasle hona zan, Jose Maria Valverde poeta, eta orduan izan zan, ze ilunak dian gauza bistakoak, ez? Eta orduan, hain zuzen gure kasunara sekertatze da, gu beti haitu ditugu, eta leku guztietan, ez dakizea Andre katu bihurtu zan, eta gaubian arraia lapurtzezun, ez dakit. Mundu hori, mundu animista deitze zaio, ez? Hoi gure artean egon da, baina hartu dugu normaltzat bezala. Nik ere bai, baina gehon erabili egin dut, nire lanetarako, ez? Uste dut, ez dakit, agian Vallecasen ere ongo di animaliak. Baina ez dakit Vallecasen zailagoa iruditzez, ego asko joko nun beste lenguaje dara, ez lenguaje honetara. Eta, Bellarena kasu oso nabarmena da, oso nabarmena. Bellakin da, bukaeran bukaera. Erik oso daukat, ni bellei, arrazoi handi bat daukat, bellei buruz idazteko. Eta da, behalditako ikara ditet, bellei. Ezagir hau psikologikoa da, no ez da psikologikoa, baina ni aurra nintzenean, ume nintzenean, halako batean, basarri batean gertatu ginean, jostatzen eta bar, eta esan zigun bertako basarretara, alde mendikan. Zatekan, erotu inda bella, eta sentitzen gendun behia, batea bestea, dan bakaleko zitatorun, bost urte, 6 urte zagun ditu, da agian, ordek utzi zidan gaurko izkoeran izan da trauma bat. Eta orduan, trauma horretatik, abiatu naiz, nire behi eta gainerakoak aintzat hartzean. Bueno, pello paso egin. Ez, ni hemen jarri naute, lorontzi baten antzera bazpadere trabatzen bazineten mehan argi da ez dela beharrezkoa. Ez dakit publikotik inolako galderarik dagoen, beste lanik probestuko bat egiteko zuei. Proposamena iritsi zitzaigunean argitaletxera, bageneukan kezka txiki bat, eta zen nola hartuko zuten gaur egungo gazteek, historio honen
bertsio berria. Azken finean izan da ziurrenik euskal literaturan gehien edo ia gehien irakurri den gazte literatura liburua, 20 asko izan dira edizioak, guk dakigula generazioka gehien irakurri den testua da, eta hor gindua zen gu onartzera bertsioa eta edizioa eta azken finean narratzeko manera bera eraldatzea, ez? Eta beti duzu susmoa ez zabiltzan zu listo egia izaten pentsatuz gaur egungo gazteek hainbesteko kultura bisuala dutenez horrelako zerbait behar dutela. Eta orduan, joan ginen printzipioz galdetzera, bigarren hezkuntzako maisu batzuei, jada landua zuten liburua azken urteetan, ez komikia baizik eta liburua, nola hartua zuten testua gazteek. Eta hori ibili ginen adibidez eunateko maisu batekin Asierrekin, Oianeren lankidea, eta hor esan zigun. Nik beti egiten didan lehen galdera da, zergatik den protagonista behi bat. Eta normalean denak isili geratzen direla, eta azkenean batek esku altxa zuen, eta esan zuen, Bernardo Atxaga animalista delako. Holakoak ere badira, hau da. Eztabaida berriekin elkarlotzen da testua. Oraingoz jaso ditugun berrien arabera, berdin maite izan dute komikian liburua, eta antzeko galderak sortu zaizkie. Orain, ziurnik zuek ere uki duzue gaur egungo gazteekin solasteko aukera, komikia aterata gero, ez dakit zerbait berria esan dizueten aurreko generazioekin alderatuta. Galdera, esan zu. Ni ez dakit, azteko irakurtzen dute hainbeste edo... Osea, nik gidoi bat, zine bat egiteko, film luze bat egiteko, gidoi bat idatzita daukat, produktore baten esku dago, eta hasi dira ja prestatzen egiteko. Ez dira gazteintzako pelikula bat aproposa, batez ere da aurrentzako. Gidoi honetatik atera du testu honetatik atera du gidoi bat, baina ja egokituta, ez dakit, 5, 11 urte bitarteko umei zuzenduta. Karo, gazteek ez dakit nola hartuko lukete, alako testu bat aldatuta edo nola, ez dakit. Nik ere ez dakit, ez dakit nik ere, orduan isildi marko nuke, baina nik susmua daukat aspaldi honetan literaturan oroar hemen da leku guztietan aldaketa bat egon da handia nire ustez, eta hori da erreztasun, zailtasun dikotomia horren inguruan. Nik leheno ez nuen hainbeste haitzen liburu bat zaila da. Goatzen naiz guk, ondoainen bizizan izan erabetzan, da bibliotekara joate ginenean, da lagun artean, da sekula ez genuen esaten, ez zegit guatzen. Inor komentatzen zunik, zaila da, baizik eta esan zezaken, Tolstoiren Gerrei Paz irakurri gendu, luzia da, baina hortikan aurrea inork ez da. Gaur egun berriz, hitzetik hortzea dago. Testu hau izalda izango zaila, irakasleek ere asko daukate hor, ustez zer ikusila. Hau zaila da, hoi da nik ikusietan aldaketaik ondina. Eta esate izutela hemen ere, ez dakiz ergatik, gauza batzuk, benetan dia, onartzen dia, ez dakizu, pelota etorri da, eta jotze zaio horreneko golpean zertik, itxu izazu pixkat, eman jozu beste aukera bat, alegila, Polin Bernardeten zea, ze euskera zaila, haizu hartzazu lasai, eta disfrutatu zazu, hitzak begiratuz, xubererazun lasaten da, ez dakiz zer, hori ere divertitzea da, ez bakarrik segitzea, korrika, zaldikarrera batean bezala. Hoi da alde batean, eta bestia oso beste aldaketan eretzako izugarria da gaur egun, hartzeko harrigarria da, hain zuzen ere igual niretzako kontrako bidea dalako, da gaia. Emateu, jende guzekoen gai bati buruz idazten du.
ez dakit, ez ditut da ipatuko gaiak ze denon buruan egongo dira, eta gainera erabiltzen dira etengabe. Liburu zeiri bai ikusi nun, berdintzeko zurra dago, ikusi nun makinak asko sufritzen dutela koipiarekin, da orduan pensatu nun idaztea novela bat, makinak eta koipea. Hain naiz, txorakeria esaten, ez esateatikan, benetan pensatzen duana gaiari buruz. Baina pixkat harritu eta nago, emateu danak erredakzioak egiten dituztela. Zagitu, ulertze zait, ez dut gehiago busti nahi kontu honetan, baina gau egile zaro, bestela dia personaiak. Ba, egin dut novela bat, bueno, Maria Molinerren bizitzaren inguruan, eta hor hartzen da, eta ez dakizu, noaino dan biografia, noaino dan novela, eta ni horrekin, bueno, ulertzen dut, baina ez da nire, ez dut asko disfrutatzen horrela. Eta hori aldaketaik, honen gaia zein da, bueno, gai asko daude barruan, ez? Nik genekien ze gai ateako zean, hain izan idazten da, geokuak. Eta hori da, ne ustez, aldaketa egon nik ikusten duena literaturan, hori da. Beste galderarik. Nik bestela azken bat egingo dut hau izteko, nahi baduzu, pixkat igual pisua da, baina justu maisu hauekin hitz egiten ari ginela, sortzen ziren kezkak, eta ez dut uste superioride batetik edo gai jartze batetik, gazteak normalean gu baino listoak izaten dirako gauz askotan, baina hain justu liburu hau lantzean gai bat bada Gerra Zibilarena, memoria historikoarena deitu dena, lantzen dena zeharka. Eta, bueno, aipatzen ziguten ez bakarrik kolegioetan, udal eskoletan, udal ikastoletan, sortu zaizkiela kasuak, bereziki mutikoen partetik, Biba Frankoka eta horrelakoak botatzen, egunerokoan, zirikatzeko edo, harinki esanak ziurrenik, baina saretatik hartuak edo, etxean ez dituzten zuen izan, baina saretan bai. Eta, ze zaila zen, objektiboki bada ere, gai historikoak lantzea. Eta beti sortzen zaigu hor ere zalantza edo esperantza bat. Askotan nola den errazagoa fikzioaren bidez gai batzuk mahai gaineratzea eta zuzenean hitz egitea, izan daiteken bezala ez dakit, karral egiten duen batetaz eta ez tirokari zen guardia zibil batetaz edo Gerra Zibilan hemen gertatu horikoei buruz, ez? Orduan, ea ez den batzutan bide errazagoa horrelako tentsioak sortzen direnean hasiera gisa behintzat literatura. Nik uste dut, datozen urteotako borroka handina izango dela fascismoaren kontrakoa. Orduan, horre ere, ez dago erdibiderik, ez? Odo, bazara edo etzara. Nik uste dut fascismoa dela guain gaia, eta hori ere denok sumatzen dugu. Eta segu asko, liburu askoren bidez, lortuko dugu 1% edo apartatzea fascismotik. Oso gai interesgarria da fascismoarena. Hala ere, nik uste dut, fascismoa ez da berpisten por generación espontánea, ez? Ez que zeo zer gaizki egiten ari garela. Ari dira, ez... Bueno, ari... Gizajuok zeiten dugu. Bai, zerbait gizarte zala, ez? Zerbait ez dakit nola esan, baina... Hau ja, oso luze jungo izateke. Fascismoak bakarrik bi modu izan ditu aurrera egiteko, noski superenpresaren diruarekin. Ez da gezurra, esan nahi dut, irakordaiteke, Hitler ere gora joan zan eta gaur egun ja ezagutzen ditugu ze enpresak, oendikan ere hor daude, eman zioten dirua. Orduan, diru horrekin bakarrik bi bide ditugu, eta bata da gezurra da fascismoaren tresna betiala izan da, eta bigarrena da hiltzia jendea. Oendikan,
gezur mortan, gezur maila hortan gaude, baina, bueno, eitxo indezagun pixka bat. Ne ustez, laster hasiko dira hiltzen. Ez genuen solas hain pixu itxi nahi, baina, bueno, esker mila guzioi, bereziki hitzartu zonoi eta Karrikiriko lagunei eta Nafarroko liburutegikoi. Gire bai, Karrikirikoi, bibliotekako arduradunei, Pamielari, zuei, Otaiza eta Garmendia, eta eskarrik asko.